Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketa izango ditugu. Lehenengoa Felipe Etxetxikiarekin, bera EHNeko kidea da. Eta bigarrena Gara Gonzalezekin, Nafarroako pobreziaren aurkako sareko kidearekin. Orain, has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1857ko otsailaren 11an, Thomas Alva Edison asmatzaile estatubatuarra jaio zen. Gainera, otsailaren 11an ere, baina 1884an, Emilio Arrieta musikagile nafarra hil zen Madrilen. Horretaz gain, otsailaren 11an, baina 1919an, Friedrich Ebert Weimar errepublikaren lehen presidente aukeratu zuten. Eta bukatzeko gaurko egunez, baina 1980an, Nelson Mandela kartzelatik atera zen 27 urte igaro ondoren. Pasa gaitezen eguneko lerroburuen laburpena ikustera. Ehun koronavirus kasu positibo berri zenbatu dira Nafarroan azken egunean. Nafarroak 37.564 txerto jarri ditu dagoeneko arlo soziosanitarioi eta osasun arloa lehenetsi. Lantz eta Oronoz mugaire artean bi-gehi-bat bihurketaren zatirik luzeena 121 errepidea egiteko desjabetzeak premiazkozat jo dituzte. Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak onetsi ditu prebentzio neurriak luzatzeko gobernuak hartutako erabakia zehazki taberna, kafetegi eta jatetxen barrualdean konsumitzea debekatzen duena, terrazek 100% edukierarekin. Nafarroko gobernuak 7 udalekin babes zibilari eta larrialdiei aurre egiteko laguntza indartu du hitzarmena berritu da Bera, Izaba, Lesaka, Goitz, Goizueta, Leitza eta Luzaideko udalekin. Iruñak 300 kabi kutxa inguru izanen ditu udaberrian sorbeltzen dako. SEO BarLifen arabera urteko hegaztia 21 aterpe jarri bai ditu. Izuko hondakin uren araztegi berriaren eraikuntza amaitu da 880.000 euroko inbertsioarekin. Datorren otsailaren 13an arratsaldeko 8 baluarteko areto nagusira helduko da Sergio Fernández El Monaguillo solo lo veo yo ikuskizuna aurkezteko. Pirados en la Isla del Tesoro Nafarroko Antzerki Eskolan otsailaren 13an eta 14an arratsaldeko 5etan. Jarrai dezagun aste hontako agenda errepasatzen. Gaur, ingurumen amarraztu familiartean tailerra egonen da, arratsaldeko 5:00 ingurumen hezkuntzako museoan 4 eta 10 urte bitarteko haurrentzat. Parte hartu ahal izateko, lehenagotik izena ematea beharrezkoa izango da. Gaur ere, baina arratsaldeko 7:30 eta Txantreako Euskaldunon biltokian, emakumea eta kirola hitzaldia eskainiko dute Uxue Astrain eta Irati Zurbanok. Izena emateko, WhatsAppez mezu bat bidali beharko da aldez aurretik. Gaurko egunarekin jarraituz, Peru Galbeteren uraren oldea zuzeneko musika eta proiekzioa izanen dira Kondestableko Zibiboxean arratsaldeko 7:30. Jarduera hau Garaikide 2021 programaren barne sartzen da eta aldez aurretik izen ematea ezinbestekoa izango da. Bihar bestalde haurrentzako nomadak antzerkia egongo da arratsaldeko 6:30 Atarrabiako kulturetxean 1 eta 5 urte bitarteko haurrentzat. Sarrerek 3 euroko prezioa dute online eta 4 eurokoa lehiatilan bertan. Bihar ere, baina arratsaldeko 8etan eta Zizur Nagusiko kulturetxean Agoan taldearen kontzertua egongo da. Larunbatean, Maitane Perezen ipuin elurtuak saioa izanen da goizeko 12etan Zabalguneko Zibiboxean 4 urtetik gorako haurrentzat. Egun berean, baina arratsaldeko 5etan Nafarroako Orkestra Sinfonikoak Pedro eta Otxoa ipuin musikala eskainiko du baluarten, eta bigarren saio bat 6:30. Larunbatean ere, eta arratsaldeko 6etatik aurrera, Gaiarre antzokian, bertso eguna ospatuko da. Online ikusteko aukera ere izanen da, bertsosarrerak.eus webgunean sarrera eskuratuta. Eta bukatzeko, igandean, kanta kontari, musika eta antzerkia uztartzen dituen ikuskizuna egongo da, Antsoaingo antzokian 4 euroko sarrerarekin. Azter ditzagun gaurko komunikabidetako azalak. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak, pandemiari emandako arretak lehen kontsulta baterako itxaron zerrenda handitu duela dio.
Argazkiaren bidez aldiz, 8 hilabetetan Navarra Sumak Amaia kaleko trafikoan egindako laugarren aldaketa iragartzen du. Horretaz gain, Leonor errege emerituarekin alderatzeagatik, RTV-ko 2 pertsonak kargutik kendu dituztela jakinarazten du azal honek. Bestalde, Uriel Inversionesek Uarte familiaren partaidetzak eta errentak kudeatzen dituela ere nabarmentzen du. Baita epaileak Barzenasi hitzordua ezarri diola Aznarren gobernuaren hozkadak direla eta. Gai aldatuz, Buztintxurik bide segurtasuna eskatu duela aipatzen du Notiziasek. Eta bukatzeko, Sansol bihar Madrilen estreinatuko dela azpimarratzen du. Diario de Navarra ikustera pasako gara. Titularrak dioenez, osasun sailak Nafarroan pandemiaren alderdirik okerrena igaro dela uste du. Argazkian, zientziak emakume aurpegia duela nabarmentzen du. Gaia aldatuz, Esparzak Txibiteri herriberako inbertsioekin engainatzea leporatu diola ere aipatzen du komunikabide honek gaurko azalean. Eta bestalde, Fagor, Ingetem eta Sodena autoelektrikorako bateria fabrika bat prestatzen ari direla ere jasotzen du. Azkenik, Osasunako Kaileriri eskintzen dio arreta gaurko azalak. Gararekin jarraituko dugu. Titularra Sagarduik ez diela txertoen inguruko susmo berriei erantzun da. Argazkian, gune gorrietako tabernen pertsianak igota ageri dira. Bestalde, Euskal Herria Baik eta Euskal Herria Bilduk mugen itxiera salatzeko ekimenak deitu dituztela jakinarazten du Garak. Eta amaitzeko, demokratek Trump buruzagi zirikatzailearen aurka alegatu dutela nabarmentzen du. Berria aztertuko dugu orain. Titularra hizkuntza minorizatuen akademiek hezkuntza autonomia defendatu dutela da. Argazkiaren bidez, ostalaritza irekita dagoela nabarmentzen du, neurri berrien zain. Horretaz gain, Gasteizen gizonezko bat hil dutela jakinarazten du, kalean arma zorrotz batekin sastakatuta. Gai aldatuz, Miasak 95 langileak kaleratzeko espedientea aurkeztuko duela ere jasotzen du berriak azalean. Eta bestalde, Jose Arregi hil zutenetik 40 urte pasa direla gogorarazten du. Azkenik, Pedro Oleak segundo ola eta koreografiari buruz dokumental bat egin duela aipatzen du. Euskal Herria Irratiaren orrialde nagusiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Mikel Irujoren hitzak nabarmentzen ditu. Esanez, krisiaren aurrean, Nafarroan itxaropentsu izateko aukera dugula. Horretaz gain, kafeko zuzendaritzak trenasari lan karga emateko konpromisoa hartu duela aipatzen du. Eta azkenik, justizia auzitegiak gobernuari neurriak luzatzeko baimena eman diola ere jakinarazten du komunikabide honek. Goazen orain, gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenekin. Gaur, hodeiekin batera, ostarteak ikusteko aukera izango dugu, eta temperaturak gora egingo du. Eguerdi inguruan espero ditugu ostarte gehien, eta gauean berriz, hodeiak nagusituko dira. Temperatura nabarmen igoko da. Kostaldean, 17-18 graduren bueltan ibiliko dira maksimoak, eta barnealdean, 14-15 gradu inguruan. Hegoaldeko haizea ibiliko da, mendi inguruetan indartsu samar. Ez da baztertzen eguneko edozein momentutan han-hemenka tantaren bat botatzea, bereziki azken orduetan. Bihar, ostiralean euria izango dugu berriro. Goizean espero dugu euri gehien. Orduan, ia lurralde osoan bustiko du eta zaparrada mardulak bota ditzake ipar isurialdean. Arratsaldetik aurrera, euria urriagoa izango da eta iparraldera mugatuko da gehien bat. Temperaturak behera egingo du eta 11 eta 14 gradu artean ibiliko da. Haizea ere nabarmentzekoa izango da. Mendebal ipar mendebaldera aldatuko da goizean goiz eta indartu egingo da. Bolada oso gogorrekin kostaldean bereziki. Kaixo, Felipe, zer moduz? Ongi, eskerrik asko, zuek ere bai? Bai, baita ere. Bueno, zuek EHN-etik komunikatu bat ateratzen duten pixka bat, parke fotovoltaikoek eragin ditzazkeen kalteen inguruan, ez? Eta zer aldi guztu kontatu pixkat momentu hontan zein da egoera gai honekiko? Bueno, bai, hor sortu dute
Erdon Katelerro horren inguruko herria sortute olako plataforma bat, eta gurekin ere kontaktuan jarri ziren, batez ere gure ikuspuntua ezagutu nahi zutelako, ezta? Ez ja bakarrik energia eredua eta parke hauek eta hor ze negozio dagoen, edo ez bakarrik arazo energetikoengatik, gu nekazarien ordezkariak gara, eta parke hauetan, batez ere bi parke hauetan, landa lur desente harrapatzen zuten. Eta pixka bat gure babesa edo gure apoioa nahi zuten alde hortatik, ez? Guk uste dugu, azken finean lur kopuruak mugatua da, eta nolabait babestu behar dela lurroien erabileran nekazaritzarako, ez? Askotan hitz egiten da elikadura burujabetasunaz, eta burujabetasuna hauek ez daude beste burujabetasun mota batzuekin aparte nolabait esateko, bada hor harreman bat, ez? Ezin dugu eskatu burujabetasunak gauz batean, eta beste batzuetan ez. Eta, gure aportazioa pixka bat hori izan da, ez? Guk eskatzen dugu babestea lur eremu hauek nekazaritzarako. Eta momentu hauetan, jakingo zenuke esaten Nafarroan mota honetako zenbat parke dauden edo zenbat nahi dituzten berriak jarri? Parke kopurua uste dut 50 bat direla, denera 600 eta piko hektarea hartzen dituzte dagoeneko, eta 10 biderkatzea da asmoa. Horre, harremanetan jarri gara sustraiera ikuntza, ez da horiekin baduzuen harremanik zuek, txostenak ateratzen ditu eta nahiko lan txukuna egiten dute eta pixka bat hitz egiten dute energia ereduaz eta ze ondorioak, ze kalteak eta pixka bat horiekin ere harremanetan gaude edo bere informeak ere pixka bat irakurri ditugu eta informazioa hortik atera dugu. Orduan zuek nola baloratzen duzue? Lehen esan bezala, gu nahik egun nuke nolabait lurroiek blindatzea nekazaritzarako. Eta gero energia ereduari buruz, pixka bat kontsumitzaileak ere bagara, nekazariak izan aparte, hortan ere badugu iritzia, eta sustraiek markatzen duen eredu horrekin nahiko ados gaude, ez? Hauek esaten dute, ezin dugula, energia nahiz eta nolabait ez da garria izan eredua aldatu behar dela, ez? Kontsumo eredua. Azkenean, rekurso guztiak mugatuak dira, eta batez ere hor jartzen dute haiek gakoa, ez? Kontsumo ero honekin ezin dela jarraitu, eta ezin dela sortu energia, besterik gabe konsumitu ahal izateko, ez? Hor dagoela koska, ez? Konsumo eredua batez ere aldatu behar dela. Eta nekazariei orduan, ze zentzutan eragiten dizue parke eoliko batek? Fotovoltaikoa barkatu konfunditu nahi. Batez ere lurra okupatzen dutelako. Lur hori okupatuta dago eta hor beste erabilerik ezin da egin. Gero, inguru giroari ze kalte egiten dion zenbateko okupazioa, nik behintzat ez nuke nire herri ondoan halako ispilu itsaso bat ikusi, ez? Paisajeak ere badu eragina eta gure bizitzan ez da bakarrik ez dakit inguru hori ere zaindu behar dela uste dugu, ez? Hemen hona etorri zen Perdonen sortu duten plataforma ontako neska batek hori esaten zuen, ez? Hor beti bizi izan garen tokian orain ikustea hor hitz hori erabili zuen, ez horregatik aditu nintzen, ez? Itsaso ispilu bat, ez da gauza bera bizi kalitatea ere aldatzen da eta pixka bat alde hortatik ere begiratu behar da, ez? Eta lehen aipatu duzu, elikadura burujabetza ez, baina energia burujabetza ere lortu beharko litzatekeela, eta orduan nola egin daiteke hau, zein izango litzateke nolabait proposamena? Proposamen nagusia bai energia eta bai nekazaritza ereduetan dago, ez? Eta pasatzen da bai ala bai alde batetik aurrezteatik, hauen txosten horretan aipatzen da zenbateko, niri harritu nau zifra horrek, bataz beste pertsona bakoitzak zenbat energia konsumitzen duen estatu mailako estadistika bada, eta hitz egiten du 3 tona, neurtzen dute petrolio tonan antzeko erabilera, ez? Equivalentes petroleo zerbaitola erabiltzen da. Niri izugarri iruditzen zait, ez? Bakoitzak konsumitzen dugu, horrek esan nahi du, 3 tona petroleok sortzen duen energia guztia. Pentsatzen dut hor sartuko direla, ez dakit, karreterak egiteko gastuak, argindarra bai publikoa bai pribatua, ospitalen energia, suma bat nolabait eta poblazioaren arabera gero zatituko dutela, ez? Eta hor da koska, ez? Hor dago berriz ere aurreztean eta konsumo eredua aldatzean.
eta burujabetza hitz egiten dugunean, ezin dugu esan nekazaritzan burujabetza behar dugula, eta beste arloetan ez? Azkenean sektore guztiak antzeko arazoa dituzte. Antzeko arazoak hizkuntza aldetik begiratzen baduzu ere, ez? Nolabait behar du ekilibrio bat eta hazitze eredu desberdin bat, ez? Pixkat gakoa hor dago, ez? Azken finean aberastasun horren banaketan ere bai. Eta batez ere ez da ja teknologiak zer ekarriko digun, baizik eta guk ere zer konsumitu dugun. Eta hor, hauek esaten dute argi eta hor dago koska. Orduan, orain instalatu nahi dituzten parke guzti horiek aurrera jarraitzen badute, zuei nola eragingo dizuen nekazariei esan nahi dut? Bueno, horrek esan nahi du, perdon inguruko honetan uste dut esaten zutela okerrez banago 400 hektarea okupatuko dituela. Landa lurrak hor bordo badira. Momentu honetan Nafarroan debekatuta dago produzio handiko lurretan nekazaritza ez den beste erabilera bat ematen lurroiei. Baina hori bakarrik onartzen da erregadioa den tokietan, ureztatzen den lurretan. Momentu honetan adibidez hemen okupatuko diren lurrak ez dira ureztatzen, baina oso lurrona dira nekazaritzarako, Iriño inguruko zonaldea, adibidez garia edo gara-garra eta holakoak sortzeko nahiko zonalde ona da. Orduan ez dira nolabait ez da erabaki ere lur kaskarretan jartzea, ez? Hauek behar dute toki handi bat eta energia asko sortzeko puntu batzuk eta hortik distribuitu edo hortik zabaldu beste konsumo puntuetara, ez? Eta beste eredu berriz proposatzen du, askoz ere toki gehiagotan nolabait energia sortzea, baditu du Nafarroak milaka teilatu eta teilatu, adibidez aukera bat hori izango litzeke, ez? Toki jakin batzuetan energia sortu, bertan erabili eta sobratzen dena sare nagusira pasatu, baina horrek eskatzen du nolabait negozio puntu hori asko galtzen du horrez. Hau interesa horixe da, ez? Toki jakin batzuetan energia asko sortu eta hortik zabaldu eta saldu. Orduan hor ere negozio puntu hori ere hor dago eta espekulaziorako ere bidea hortik hartzen dute, ez? Eta noren esku egongo litzateke instalazio hauek gelditzea? Bueno, kasu honetan, badirudi lege kontuak ere ez ditugu asko menperatzen, baina hainbeste megabatio, naiz oroitzen oraintxe zenbakia, hainbeste megabatiotikora baita estatuak ere esku hartu lezake eta nolabait behartu horrek aurrera egitea. Horrek eskatzen du interes publiko eta olako izendapen batzuk ematea proiektuari, eta egia esan horrek traba desentek hartzen omen ditu. Udaletxe batek esatea lur horren erabilera horretarako debekatuko duela, hori ere traba bada. Nafar gobernuak deklaratu dezake hori pesis antzeko bat edo zonaldeko interesetik gorako proiektu bat dela esanez, baina momentu honetan normalean interes pribatua dago hor. Orduan, lege aldetik batez ere erabakia politikoa behar dira. Erabaki politikoa hartzen badira eredu batera jotzeko, legea horretara nolabait moldatuko da, edo moldatu araziko dute, ez? Batez ere, legeak lege hor erabakiak eredu erabakia dira eta erabaki politikoa dira. Eta orduan, orain, egoera horrela izan da, zeintzuk dira arazo edo erronka nagusiak epe motzera? Erronka nagusiak batez ere lehen aipatutakoa. Eredu aldaketa bat, konsumo eredu aldaketa bat, ez? Eta hori, segurazki zerbait heziketa kontua bada eta bakoitz norbanakoak ere nolako erabakiak hartu eta jabetzea zertan ari garen, ez? Bai energia, bai edozein naturak ematen digun edozein baliabideen mugatuak dira. Orduan pixka bat, kontzientzia hori ezin dugu bakarrik konfiatu teknologia berri bat etorriko da eta honek dena konponduko du. Azken finean ez dago energia hauek ere hor sortzen diren milaka eta milaka plaka horiek biharko egunean izorratuko dira eta nonbaiten berziklatu beharko dira edo desegin beharko dira. Ezin dugu hasi eta hasi mugagabe eta lehen esan bezala gakoa horixe da, ez? Muga jartzea gure konsumoari eta gure aberastasun nahi horri ere, bai. Orduan, norberak hausnarketa bat egin behar du? Bai, dudik gabe, ez? Norberak hausnarketa bat, eta gero nolabait administrazioak edo politikoek ere eredu horretara jo beharko lukete, ez? Eta muga jarri
erokeri honi, ez bakarrik arlo honetan, edozein sektoretan gertatzen da hori. Eta ez dakit, bukatzeko zerbait azpimarratuko zenukeen, ala mezuren bat bidaltzea gustatuko litzaizuken? Nekazaritza aldetik hau ere gertatzen zaigu, ez? Ikusten ari gara, gero eta lur gehiago, nolabait azpi fondo horiek, inbertsio fondo horiek hor sektore honetan sartzen ari direla, ez? Eta antzeko gauza bat gertatzen da energiarekin ere, ez? Noren eskuetan dago energia hauek eta holako parke handi hauek sortzea. Hor beti nolabait iniziatiba pribatua eta negozioaren ikuspuntegi dago. Eta bai energia munduan, bai nekazaritza munduan, pixkat nolabait mugatu behar dela hori eta limitatu behar dela zer hauek, ez? Nolabait aberastasun pilatzea hau. Eta gure mezu nagusia momentu honetan nekazaritzan horixe da, ez? Mugak behar dira holako proiektuei, eta uste dugu hemen ere oso pareko gauza gertatzen dela, ez? Eta hortik jo behar dugula, ez? Berriz ere eredua ez dugu beste mezu nagusia guretzat hoixe da, ez? Eredu jakin bat eta horretara jo behar dugula. Mila esker, Felipe, gurekin hitz egiteagatik eta honen berri emateagatik. Bai, zuei eskerrik asko, deitzeagatik. Hurrengora arte. Bai, berdin nahi duzuen arte. Eskerrik asko. Udalerrietako albisteetara pasako gara. Uharterekin hasiko gara. Gaur, otsailaren 11, zientzian aritzen den neska eta emakumearen nazioarteko eguna dela eta emakume zientzialarien inguruko erakusketaz gozatzeko aukera izanen da ugazten. Gainera, emakume hauengana hurbiltzeaz gain, esperimentu zientifiko bat eginen dute ugazten otsailaren 13an, larunbatean, 5:30, 12 eta 30 urte bitarteko gazteentzat eta doain. Parte hartzeko interesa dutenek lehenago deitu edo idatzi beharko dute, talde txikiak osatu ahal izateko. Horretaz gain, sokalagun aisialdirako taldea osatzen dabiltza. Aisialdi sortzaile, hezitzaile eta osasungarria dute helburu 2005 eta 2008 artean jaiotako gazteentzat. Ugazten elkartuko dira ostiralero 5:30 7:30 eta prezioa 20 eurokoa izanen da. Gainera, hurrengo larunbatean, otsailaren 20an, La Trova no está trabada kontzertua eskainiko du Jorge Sánchez trobadoreak. Kontzertua kulturetxean izango da arratsaldeko 7etan eta Silvio Rodríguez kubatar trobadorearen obran barrena ibiliko da. Sarrerak 6 euroren truke eskura daitezke. Bestalde, Uharteko haurreskolan euskarazko ate irekien jardunaldiak eginen dituzten martxoaren 3 eta 4ean. Asteazken eta osteguna, arratsaldeko 4:00 6:30. Egungo egoera kontuan hartuta, interesatuta dauden familiek lehenagotik ordua hartu beharko dute telefono ala email bitartez. Oltzako zendeara pasako gara. Oltza zendeako haurreskola 2021-22 ikasturterako aurre matrikulazio kanpainarekin dabil. Hortaz, ate irekien jardunaldia eginen dute otsailaren 23an arratsaldeko 5:00. Egoera dela eta familia unitate bakoitzeko kide bakarra joan ahalko da, eta joateko asmoa dutenek lehenagotik abisatu beharko dute eskolako telefonora deituz. Bestalde, aste txurian zehar haur eta helduentzako jarduera desberdinak antolatu dira Oltzalekun. Xehetasun guztiak udalaren webgunean eta Oltzalekuren webgunean bertan kontsulta daitezke, baina cross-training, orientazioa, spinning, multikirola eta antzeko jarduerak izango dira. Iruñearekin amaituko dugu. Sorbeltza urteko hegazti hautatu du SEO BirdLifek. Enaren familiako hegazti migratzaile honek bizitzako zati handiena airean hegan pasatzen du. Arautzak errun, inkubatu eta txitak hezteko baino ez dira pausatzen. Apirilaldera iristen dira Iruñera eta udalak bizilekua topatzen laguntzea erabaki du aterpe emateko abia kutxak instalatzeko programaren bidez, Ilundain Aitzberri Fundazioarekin egindako hitzarmenaren barruan. Sorbeltza hegazti garrantzitsua da hiri ingurunean, intsektu hegalari txikiak baititu elikagai. Horrela, intsektizida gutxiago erabili behar dira parke nahiz lorategietan, eta biodibertsitatea biziki sustatzen da. Udaberrira bitarte eta ikastetxeekin elkarlanean, udalak sorbeltzendako 21 abiakutxa instalatuko ditu hiriko berdeguneetan.
Hirugarren urtez, eginen da ingurumen sentsibilizaziorako eta biodibertsitatea sustatzeko ekimen hau. Eta apirilerako, hegaztiendako eta intsektu onuragarriendako 289 aterpe egonen dira. Berriz ekin zaio jarduera finkatu honi, iazko lehen seihilekoan bertan bera utzi baitzen COVID-19 pandemiari aurre egiteko emandako osasun segurtasuneko neurrien ondorioz. Hegoalde ikastola eta Muñoz Garde ikastetxea itxaron zerrendan geratu ziren, eta horietan berrabiatuko dira lantegiak ikasgeletan. Lantegietan ingurumen ekimena azaldu eta Ilundain Fundazioko programen barruan gizarteratze arazoak dituzten gazteek egindako abiakutxak muntatuko dituzte. Kasu bakoitzean, parte hartzen duten ikasleek gainbegiratuta instalatuko dituzte gero abiakutxak gertuko parkeetan edo ikastetxean bertan. Denbora bat pasa ondoren ikaslei dei eginen zaie kutxak berraztertu eta egindako lana arrakastatsua izan dela egiazta dezaten. Datozen asteetan, fundazioko teknikariek hirian instalatutako kutxen urteroko berrikuspena abiatuko dute. Bertan, bizi diren espeziak erroldatu, Iruñeko hegaztien bilaketaren inguruko jarraipena egin, eta hutsik dauden kutxak garbitu eta prestatze aldera. Azken horiek, hurrengo denboraldian okupatu daitezen. Kaixo, Gara, zer moduz? Egunon, bai, kaixo. Ongi? Bai, ondo, hemen, lan beti bezala. Bai, ez da? Bueno, duela atzo kaleratu zenuten txosten bat, ez? Gazte, konpainia gabeko gazte migratzaien inguruan. Eta zein da pixkat laburpena edo zer azaltzen da txosten honetan? Bai, pasade duela 2 aste uste dut prentsaurreko bat eman genuen eta atzo egon ginen parlamentuan ideia hauek berriro transmititzen, azkenean parlamentuan egiten dira legeak eta neurriak eta oso garrantzitsua iruditzen zitzaigun lehen jakinaraztea realitate hau eta zeo zer egitea, haiek dira azkenean zerbait egin dezaketenak realitate hau ez gertatzeko, ez? Eta, kontatzen genuena, gehien bat, 3 aldaketa bizi izan ditugu azken urte terdi hauetan, babes sisteman eta gazte hauen egoeran, eta gero proposamen batzuk eskaini genizkien parlamentario guztioi, ez? 3 aldaketa edo gehien arreta egiten digun 3 aldaketa horiek badira, alde batetik gazteen kanporatze masiboa edo bai gutxinakakoa, baina bai urte eta terdi hauetan zehar egon dira gazteen kanporatze pilo. Azkenean, Nafarroa badaukagu babes sistema eta printzipioz adin gazteekin, adin txikikoekin lan egiten dute, 18 urte bete arte, baina gero badago aukera 18, 21, 23 bitartean pertsona horiek jarraitzea sisteman, azkenean 18 urtekin kaleratzea eta gure gaur egungo bizitzan bakarrik bizitzea oso zaila da, ez? Orduan horregatik sortu ziren emanzipazio edo rekurso horiek, ez? 18, 21, 23 urtekoak. Gauza da, azken urte terdi hauetan ikusi dugu gazte migranteak zehazki gainera, behin 18 urte beteta kaleratzen zituzten, ez? Eta ez zeukaten rekurso horietatik pasatzen. Beraz, hau oso larria da, zeren egia da, emanzipazio proiektu horiek oso garrantzitsua dira poblazio guztiarentzat, baina gazte migranteen egoera, migranteak direlako eta babes ez daukatelako, are zailagoa da egoera, ez? Orduan, 18 urtekin, 18 eta egun bat urtekin kalean aurkitzea, realitatea ezinezkoa da, ez? Aurrera egitea. Gainera, kaleratze horiek aste bat edo aste parekin abisatzen zituzten, beraz, aste batean edo 2 astetan ezinezkoa da etxebizitza bat bilatzea, lan bat bilatzea, askok zeuden hezkuntza programa batean edo
edo alfabetatze programa batean, ez, azkenean ez dakite gaztelera, ez euskera, beraz, beharrezkoa dute lan bat aurkitzeko hizkuntza ezagutzea, ez? Orduan, prozesu horietan zeuden, eta bat batean, hurrengo bi astetan, egon bartzera kalean. Claro, momentu horietan, prozesu guztiak hautsi egiten ziren, eta ezinezkoa da berreskuratzea, ez? Gero, bestalde, zerbitzu askoren desagertzea, bi edo hiruren desagertzea ikusi dugu azken urteotan. Claro, gainera pandemia egoera batean gaude, beraz, are zailagoa egiten da guzti hori pandemia edo estado de alarma egoera honetan, ez? Eta alfabetatze programarekin bukatu dute, baita aisialdi inklusiboaren programarekin, ez? Azkenean, bi beharrezko erramienta batzuk dira. Esan dugun bezala, hizkuntza ezinbestekoa da. Eta gero aisialdi inklusiboaren programa oso garrantzitsua da baita, azkenean ez dute ezagutzen kultura, ez dute ezagutzen egitura, hiriaren egitura, ez? Eta oso garrantzitsua da inklusioa da integrazio hori ahalbidetzeko nolabaiteko programak eta profesionalekin laguntza hori gero eta errazago egiten saiatzea, ez? Eta beste alde batetik, ikusi dugun aldaketa, egoera edo gazte hauen eskumenak zeuzkan Derecho Sozialeko departamentua, ez? Eta azken urtean egin dute eskumen horien aldaketa migrazio politikein departamentuari. Gauza da, departamentu hori berria dela eta ez daukala finantziazio nahikoik edo ez daukaia beraz, aldatu dituzte eskumen guztiak, baina ez dago dirua gazte honen errealitateari aurre egiteko, ez? Azkenean, badakigu programa guzti hauek finantziazioa behar dutela, eta beste departamentu bati botatzen badiozu, porque ia izan da horrela, hau ez da nire arazoa, zure arazoa da orain, baina, klaro, ez daukate dirurik, ez formaziorik, ez ezer, horri aurre egiteko, beraz. Hiru aldaketa horiek izan dira guretzat gaurko egoerara ekarri gaituztenak. Orduan egoera azken urteetan okertu da, ez? Hori, 2017an izan zen benetazko aldaketa, ez? 2017tik aurrera hasi ziren gazte edo adin txikiko migranteen etorrera masiboa, ez? Eta horregatik sortu zen kontingentzia plana eta sortu ziren hainbat programa eta rekurtso horri aurre egiteko. Baina azken urtean, gainera, ezin dugu ahaztu pandemia egoeran gaudela, azken urtean desagertu dira programa eta rekurtso guzti horiek, beraz, ez dugu ulertzen zergatik, ez digute esplikaziorik eman, eta hortik joan dira gure aldarrikapenak, ez? Uste dugu beharrezkoa dela ebaluazio bat, jakiteko zer gertatu den eta zergatik desagertu dira programa horiek. Agian ez zeuden funtzionatzen, baina jakin behar dugu. Ezin dugu desagertu eta listo, beharrezkoa da zerbait jakitea. Baita eskatzen dugu autonomia programa horiek edo 18-21 bitarteko programa horiek beharrezkoak direla. 18 urterekin inork ez dindu aurrera egin bakarrik, baina ez gazte migranteak ez gazterik inor, ez? Orduan, programa horiek ekimen ez dakit zer egin beharko dute, baina zer egin beharko dute, porque errealitate oso zaugarria da, askorentzat. Eta gaur egun jakingo zenuke, esaten gutxi gora bera zenbat gazte dauden egoera honetan, konpainiari gabe gazte migranteak. Datuak ez dauzkagu zehatzak, gehien bat administrazioak ez dauzkalako ez da, ez? Gu lortu ditugu datuak hemendik eta handik, eta badakigu 78 gazte atera direla azkeneko urte honetan, eta, batzuk ez daukagu daturik non dauden orain, batzuk joan berri izan dira beste herrialdetara, edo orduan kontaktua galdu dugu, eta, beste batzuk egon dira albergeetan, Iruñako albergean, edo Tuterako beste albergeetan. 18 urteko gazte bat, gehienak dira mutilak, alberge batean ez da lekua, ez da
ez da lekua, gainera ez dakite hezkuntza, aurkitzen dira supergaldutak. Orduan, badakigu gertaera horiek egon direla eta ezinezkoa da, atzo esaten genuen baita, ez? Prestatzen baldin bagara egoera horiek ez gertatzeko, azkenean inbertsio positibo bat izango da, ez? Gero ondorioak ez ditugu sufrituko edo ez ditugu sufrituko sozietatea ez pertsona horiek, ez? Beraz, pentsatu behar dugu horrela, oraingo lana etorkizunerako inbertsioa izango da, ez? Beraz, guretzat oso garrantzitsua da lehenbaileen esku hartzea arazo hontan. Eta orduan, zuek ze proposatzen duzu, inbertsioa egitea, lehenengo gauza? Bai, gu hori, asko kaleratu dugu ebaluazio horren beharra, esplikazioak bilatzeko, eta gure ustez funtzionatzen ziren programak, beraz ez dugu lertzen zergatik bukatu dira programa horiek, beraz, ebaluazioa eskatzen dugu, eta ebaluazio kontziente bat, eta hori, neurriak hartzeko. Bestalde hori, inbertsio garrantzitsua izan behar da, ezin dugu ahaztu, bai, ezin dugu esan adin txikiak ez daudela zainduak, bai, noski, gutxiago noski daudela zainduak, adin txikikoak, baina 18-21 urterekin, ez dira adin txikikoak legalki, baina errealitatea badaki guztiak zein da, eta askotan formakuntzari gabe 18 urterekin ezoaz inora, lan aurkitzea da milagro bat, orokorrean lan aurkitzea milagro bat da, baina egoera horretan are zailagoa eta lanik gabe ezin zara inora joan, ez? Gainera hori, esan duguna, hizkuntza, formakuntza, ez daukate ezerrez. Beraz, 18-21 urte etapa hori zaintzea, bilatzea, neurri berriak, baina zerbait egitea, etapa horietan dauden gazte migrante edo ez migranteekin, egoera haratago da, kasu honetan bai gazte migranteen egoera salatzen dugu, oso zaugarria delako, gainera ez daukatelako ez familiarik, ez lagunik, ez, normalean. Orduan gehienek zer egin behar dute gero, hemendik alde egin berriro? Bai, hori esan dugu, gainera, egoera honetan, hemendik alde egitea ez da erraza, ezin gara mugitu. Beraz, ez badugu Nafarroako gobernua edo ez badugu nafartar guztiak pertsona hauen egoera zaintzen, ezinezkoa da inor zaintzea, orduan, hori, askotan ikusi izan dira kalean edo albergetan, eta ezinezkoa da egoera horretan mantentzea. Beraz, hori, edo joan behar izan dira, estraperlo, en plan, edo kotxetan, edo alden moduan, edo hemen geratu behar dira Nafarroan, beraz, zaindu dezagun. Eta ipatu duzu, 2017an ez, hasi zirela iristen modu masiboan, eta gero hori, iritsiera hori lasaitu da? Bueno, claro, azkeneko urtean, ezinezkoa izan da, ez daude fronterak irekiak, beraz, llegatu diren pertsonen kopurua murriztu da, ez dugu esango zerora, baina iaia ez da torri. Bai ikusi dugu, azkeneko hilabetetan, Kanarias irletara ailegatu diren pertsona guzti horiek, azkenean iritsiko dira penintsulara eta probablea da Nafarroan zenbait geratzea, beraz. Bai, orain bukatu da egoera hori, baina, hauden egoeragatik, ez? Errealitatea da, etorriko direla eta jarraituko direla etortzen, azkenean bizi dituzten egoerak beren lurraldeetan oso zaila direlako eta askorentzat bizi duten violentzia ezinezkoa da. Beraz, nahiago dute alde egin, bizitzen duten bide guzti hori bizitzea, ez dela erraza, eta hemen ailegatzen dira, eta 18 urte betetzen dituztenean, kalera, ez? Ez dira formak, gure ustez. Eta legedi aldetik iruditzen zaizu ez zerbait aldatu beharko litzatekeela? Bueno, bai, hori da beste gauza bat, ez? Bai, Espainiako gobernuko politikek egiten ari dira proposamenak legedi aldatzeko, azkenean adin txikikoak etortzen direnean, egin behar dituzten tramireak oso luzeak dira, eta, klaro, 17 urte terdirekin etortzen badira, 5 edo 6 hilabete horietan ez du ematen denbora paperak lortzeko, ez? Orduan, gauza horiek aldatzen ari dira, baina oso motela dira. Bitartean zehozer egin behar dugu, bai,
gure presioa aldaketa horiek bideratzera doa, ez? Baina azkenean Espainiako gobernuko kompetentziak dira, Nafarroako gobernuak legedi horietan ezin du eskua hartu, baina bueno, bai egin dezake presioa Espainian daukaten errepresentazioen partidoetan apoioak egiteko, ez? Orduan aldaketa asko behar dira, oraindik. Bai, eske gainera oso ezaugarritasun egoeran dauden, orduan neurriak behar dira, baina berehalako neurriak behar ditugu. Bai, etorkizunerako neurriak eta horretan lan egin behar dugu noski, baina bai, urte bat daramagu gai honekin bueltan eta beharrezkoa da, egoera hauek lehenbailen zakit aldatzea edo soluzionatzea, ez? Horregatik, ez horretan zabiltzate lanean eta atzo izan zineten ere parlamentuan. Bai, eta horregatik, atzoko sesioa egitan nahiko ona izan zen, politikari guztiak edo gehienak esan zuten eta argi esan zuten, egoera nolabaiteko deskontrolean dagoela eta ez daukatela egia, hori nolabaiteko lioa izan dutela departamentuen aldaketekin, ez daukatela datu zehatzak, gauza horiek esan zituzten, ez? Orduan guretzat izugarrizko aurrera pausua da, azkenean gurekin bat datozte, egon dira hilabeteak beste gauzak esaten, eta oraingoan bai, argi geratu zaie egoera latza dela eta aurrera pausoak egin ahal ditugula. Beraz, atzoko sesioa guretzat oso garrantzitsua izan zen, eta uste dugu gazteentzat oso garrantzitsua izango dela. Denain, hainbeste gauzekin ez, momentu hauetan, agian ez diote hainbesteko prioritaterik emango? Bai, realitatea da, hori, pandemia egoera batean gaudela, krisi sanitario baten egoeran gaudela, baina ezin dugu ahaztu krisi sanitarioa bukatuko dela, noizbait, ez dakigu noiz, egia da, baina bukatuko dela, eta krisi ekonomiko eta sozial batean geratuko garela, eta hori ez da bukatuko ez baditugu neurriak orain hartzen. Bai, prioritarioa da jendeaz ondo egotea eta osasuna babestea. Baina hortik aurrera oso garrantzitsua izango da hori krisi sozial eta ekonomikoa babestea jendea eta honekin argi eta garbi dago orain egin behar dugula lan izugarria. Jende gehiago behar badugu lan egiteko, jende gehiago kontratatzea edo beharrezkoa dena egitea. Baina realitatea da hori krisi ekonomiko eta sozial batean sartuta gaudela, ez dugu ikusten, azkenean osasuna delako garrantzitsuena orain, baina krisi hori gogorra izango da, eta hurren urteetan ikusiko dugu. Eta ezin dugu utzi pasaden krisian gertatu zena gertatzea, murrizketak bihurtzea berriro, eta krisi hori oso gogor jo zuen pertsona askorentzat, eta ezin dugu oraingoan egoera hori errepikatzea. Orduan, etorkizunari begira nolako ikuspuntua duzue? Nahiko beldurtuta gaude, egia esan, hori esan duguna, eske orain garrantzitsuena argi daukagu osasuna dela eta babesa ziurtatzea guztion pertsona. Orain bakunarekin gauza berdina, ez? Babes modu bat da eta horretan izan behar ditugu indarrak. Baina eske ezin dugu ahaztu eta politikariak ezin dute ahaztu, gainera komisioak eta bilera dauzkate horren inguruan, ez? Hau krisi larria suposatuko duela, behin osasun krisia bukatuta edo erdi bukatuta daukagunean, krisi ekonomikoa izugarrizkoa izango da, langabezia izugarrizkoa izango da, eta hori noski krisi sozial bat ekarriko du, eta latz dauden pertsonen egoera gero eta latzagoa izango da. Argi ikusten dugu adibidez krisi energetikoarekin, ez? Orain, estado de alarma egoera honetan ez dira mozten ez elektrizitatea, ez kalefakzioa. Baina ordainketa horiek noiz egin beharko dira. Estado de alarma hau bukatzen denean, gastu hori norbait ordaindu beharko du, eta familiak ordaindu beharko dute azkeriko hilabetetan egon diren kalefakzio usoak, ez? Beraz, nola ordainduko dute hori? Berriro, deudak izango dituzte eta estado de alarma bukatzean, hurrengo astean, moztuko diete elektrizitatea eta gasa, ez dutelako ordaindu. Beraz, zerbait gehiago egin beharko dugu,
gauza horiek ez gertatzeko, eta daukagu denbora orain prebisio horiei aurre egiteko, ez? Duela 7 urte 8 izan genuen krisi bat, ikasi behar dugu horretaz, eta hori aurre egitea. Ez dakit ja bukatzeko zerbait azpimarratu nahiko zenukeen, ala ze mezurekin bukatzea gustatuko litzaizuken? Bueno, politikariei problema honi, arazo honi aurre egitea lehen, aski izan da, badaramogu 8 hilabete jotake salatzen egoera hau, eta momentua da aurre egiteko, eta soziedadeari edo pertsona guztioi, hau bezalako beste hainbat arazo daude gure Nafarroan. Eta argi izan behar dugu, guztiok jarri behar dugura gure aldetik, egoera horiek ez gertatzeko eta kontuz izan behar garela, krisi bat badator edo krisi batean gaude, eta aurre egin behar diogu guztiak elkarrekin. Mila esker, gara beste behin gurekin hitz egiteagatik. Mila esker zuei gonbidatzeagatik eta nahi duzutenerako hemen gaude. Hemen, hurrengo arte. Bale, aio. Gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker, horregoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.